Eguerdion, ongi etorriak, Jesus ezagutu nahiez, hemen Arantzazun eta Segura Irratiaren bidez gure otoitzaldi hontan parte hartu nahi izan duzuen guztioi, ongi etorri anaikorra. Gizaldietan zehar zenbat irudi oker egin dugu Jesusi buruz. Ume gozo alde batetik edo jaun gogor eta bildurgarria. Jesusek agerian erakutsi eta egin zuena, eta bere jokaeren ondorio eman zioten gurutz eta eriotza, sakon aztertu gabe ezin da fedea ondo oinarritu. Jesusen jokaeraren eta erakutsien sakontasuna ezin du ulertu buruz gizonak. Ez da bihotzez ere erreix onartu. Jesusengan sinestea, Jesusek berak aitarenganako sentitu zuen maitasuna sentitzea litzateke, eta bere jokabideari jarraitzea. Jesusen jainkoagan, Jesusek berak sentitu zuena sentitzea. Ahalegin hortan saiatu nahi dugulako, berari entzutera etorri gera ospakizun honetara. Hasi dezagun zutik jarri eta kantatuz. Goazen elkarturik. Goazen elkarturik, Kristuta fedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Entzun dezagun apaltasunez, entzun dezagun jaunaren izan, bere hitzetan gure egia, gure indarra, gure bizitza. Goazen elkarturik, piztuta fedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Gurekin dugu maixotan lagun, gurekin dugu, gurekin jauna, egin dezagun zuzentasunez, ta maitasunez bere esana. Goazen elkarturik, disfruta fedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jaungoiko gure aitaren eta Jesu Kristo gure jaunaren grazia eta bakea zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, isilik eta apal aurkez gaitezen Jesu Kristoren aurrera. Aitor dezagun gure ahuldadea eta jo dezagun gure argi eta askatzaile denarengana. Jesus jauna, herri guztia biltzen dituzun zerbitzaria. Erruki jauna, Denok. erruki jauna. Jesus jauna,
munduaren bekatuak entzen duzuna, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, santu zarena eta santu egiten gaituzuna, erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko ahal guztidun eta on bakarra, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari, Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. eta bakea lurrean haren gogoko gizonei, hain handita eder zaitugulako, gorazun bedeinkatuazu, gorespen zuri auspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztia alduna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildotz, aitaren seme. Zuken zenduzu munduko bekatua, erruki jauna. Zuken zenduzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuialdean jarriri zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goigoikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun beti erekoa, zeure ardurapean dituzu zeru lurrak. Entzun bihotzonez zeure herriaren otoitza, eta eman zeure bakea gure egunotan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ezkonduen maitasunak erakutsi zion Isaias profetari, jainkoaren maitasuna ulertzen. Ta irudi horrekin berarekin erakutsi nahi dio bere herriari, jainkoak eskaintzen dion maitasunezko harremana eta egoera berria. En el interior del que anuncia y de los que escuchan,
se realiza ya la salvación que podría dar sentido a la vida humana, nos dirá Isaías. Isaias profetaren liburutik. Zionen maitasunez ez naiz isilduko, Jerusalemen maitasunez ez naiz geldi egongo. Haren garaipena goizargia bezala agertu arte. Haren salbamenak zuzia bezala distiratu arte. Eta ikusiko dute herriek zure garaipena, errege guztiek zure ospea. Izen berria ezarriko dizute jaunak berak emana. Koroa eder izango zara jaunaren eskuan, errege diadema zeure jainkoaren eskuan. Ez dizute berriz deituko zapustua, ez da zure lurraldeari ere ondatua. Ene atsegina deituko dizute zuri, eta emazte zure lurraldeari. Atsegin izango baitu zugan jaunak, eta emaztetzat hartuko du zure lurraldea. Mutilan eskatzarekin ezkontzen den bezala, hala ezkonduko da zurekin zure eraikitzailea. Zenarra emaztearekin posten den bezala, hala postuko da zurekin jainkoa. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. konta herriei, jaunaren hainbat harrigarri. Denok berriz. Konta herriei, jaunaren hainbat harrigarri. Kanta jaunari kantu berria, kanta jaunari lurrosoa, kanta jaunari bedenkaren izena, hotsegin egunez egun salbazaile dela, zabalduaren ospea nazioetan, haren mirariak herri guztietan. Konta herriei, jaunaren hainbat harrigarri. Eman jaunari munduko herriek, eman jaunari ospea eta indarra. Eman jaunari bere izenaren ospea, sartuaren tenpluan eskaintzak eramanez. Konta herriei, jaunaren hainbat harrigarri. Ez du berdintasuna erakutsi behar kristau elkarteak. Doai desberdinak banatuz, espiritua da bakoitza desberdin egin gaituena, naizta denok helburu bakarra izan. Ni amo ni esclavo, ni judío ni griego, ni varón ni mujer, todos hijas e hijos de Dios y del mismo Padre, dirá San Pablo a los Corintios. San Paulo apostoluak Korintotarrei egindako
lehenengo gutunetik. Zenideok, era askotagoak dira doainak, baina bat bakarra espiritua. Era askotakoak zerbitzuak, baina bat bakarra jauna. Era askotakoak eginbideak, baina bat bakarra jainkoa. Guztiengan guztia egiten duena. Bakoitzari denen onerako ematen dizkio jainkoak espirituaren doaiak. Honela, bati jakinduriaz hitz egitea ematen dio jainkoak, espirituaren bitartez. Beste bati, espiritu beraren arabera, ezagueratz hitz egitea. Bati, espiritua beraren egitez, sinismen doaina ematen dio. Beste bati, espiritu beraren egitez, zendaketak egiteko doaina. Bati, mirariak egiteko ahalmena. Beste bati, jainkoaren izenean hitz egitea. Bati, espiritu faltsua eta benetakoa bereiztea. Beste bati, hizketa arrotzez mintzatzea. Eta beste bati, hizketa horren esanahia adieraztea. Hori guztia ordea, espiritu batek berak egiten du, bere doainak nahi duen bezala bakoitzari banatuz. Jaunak esana, Eskerra zuri, jauna. Jesusek nahi duen askatasuna ez da legekeri bat. Bere lege betetze hutsez lortzen den segurtasuna. Bere seme alabak askeak nahi gaitu Jesusek. Ez du esteietako ardo gozoa debekatzen. Jesusi entzunez ikusiko dugu eta ikasiko barruko egiazko askatasuna. Presta gaitezen bere hitz hori entzuteko, zuti jarri eta aleluia abestuz. Denok aleluia. Aleluia, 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 Jainkoak dei egin dizue berri onaren bidez. Jesukristo gure jaunaren aintza iritsi dezazuen. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan,
Ezteiak ziren Galileako Kanan, eta Jesusen amaan gertatu zen. Jesus ere ezteietara deitu zuten bere ikasleekin. Ardoa aitu zitzaien, eta honela esan zion Jesusi bere amak. Ez daukate ardorik. Eta Jesusek erantzun, eta guri zer axola zaigu emakume. Nire ordua ez da oraindik etorri. Orduan amak morroiei, egizue berak esaten dizuena. Arrizko 6 ontzi zeudenan, judutaren ohituraz eskuak garbitzeko ipiniak, ontzi bakoitza 100 litrokoa. Jesusek esan zien, bete itzazue ontziak urez, eta haiek leporaino bete zituzten. Jesuse berriro, atera orain, eta eraman maizainari, eta haiek eraman zioten. Txastatu zuten maizaiak ura ardo bihurtua, nondiz ekarten jakin gabe. Morroiek bai baizekiten beraiek atera bai zuten. Orduan ezkonberriari deituta esan zion, ardo onak guztiek hasieran ateratzen dute, eta edanda daudenean orduan txarra. Zuk berriz, orain arte gorde duzu ardo ona. Honela, Galileako Kanan egin zituen Jesusek bere lehenengo ezaugarriak. Bere aintza azaldu zuen eta sinetsi zuten harengan bere ikasleek. Ondoren, Kafarnauna jaitsi zen eta harekin bere ama, bere senideak eta bere ikasleak. Eta han egon ziren, baina ez egun asko. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Aleluia, aleluia, Kristau zenideok. Aurreko igandean, Jesusen bataioarekin bukatzen genuen eguberrialdia. Belengo aurrari eta joan den igandean bataiatzaileak bekatariekin batera bataiatutako Jesus helduari fede aitormen handiak eta bereziak egin berriak gara. Hala nola, goiko-ikoaren seme, Emanuel, Espiritu Santuaz gantzutua, jainkoaren semea bere maitea. Geroztik, liturgiako garaia arruntean sartu garenean, Jesus bizitza publikoan agertzen hasi zaigu. Gaur, Galileako Kanan izan ziren ezteietara gonbidatua ikusten dugu bere ikasleekin batera. Jesusen ama ere handa. Baina Jesus bere ama eta ikasleak ez ezik, Eukaristia ospatzen ari garen guztiok ere, eztei hauetara gonbidatuak gara. Bertan gertatzen dena, bete-betean dagokigu. Beraz, ez bedi inor kanpoan gelditu ikus miran. Hori galera handia izango bailitzateke. Ezteiak, ezkonberrien jaiak, gaur baino ere luzeago eta ospetsuago izaten ziren Jesusen garaian. Bizitzako hain egun apartak izanik, aurrez eta arreta handiz prestatzen zituzten.
kontu ikaragarria ipini ohi zuten familiek ezteietan gauza guztiak puntu-puntuan eta gertu egon zitezen. Hainbeste familia arteko eta lagunen aurrean ezin zezakeen ezertxok ere hutsegin. Horrela, ezkontza egunetako poza nagusitu zedin eta bizia bere onenean ospatu. Ezkonberriak horrela zuten abia puntu bikainena beren bizitza berrirako. Baina ustekabekoa, ardoa bukatzen zaie. Eta ardoak esan nahi duena. Maitasuna, bizipoza, hain zuzen gizakion gauzarik ederrena ezteietako maitasunean agertzen bada, geure porrotik handiena ere hortxe datza, maitasuna edo ardoa bukatzen bazaigu. Eta hori gertatu zen Galileako eztei hauetan. Biblian aginduta zegoen etorriko zela egun bat non mendiek ardoa isuriko zuten, ugari, ez bukatzeko moduan. Hori Amos profetak esaten zigun. Begira, bukatze ez den ardo hau, Jesusek dakarkigu. Denok gaude honetzen beharrean, geure bizitzako onena, maitasuna, sendotu beharrean, ez dezaigula hutsegin. Edo hutsegitear baldin badaukagu, edo zauriz beteak baldin bagaude, badugula norengana jo. Horixe ikusten dugu gaurko evangelio pasartean. Horretarako ordea, antzeman behar zaio Jesusi, nor den bera. Inork ez dio antzik ematen Jesusi, eztei horietan, bakar-bakarik bere amak, Mariak. Eta Mariak arazoa begien aurrean ipintzen dio bere semeari. Ardorik ez dute, bukatu egin zaie. Besterik gabe, ez dio zuzenean ezer eskatzen, baina begien aurrean uzten dio egoera. Mariak espero du zerbait, baina ez dio ezer eskatzen zuzenean. Eta gainera, bere semeak jauntasun osoz esango dio, zer zuri eta niri, ez da nire ordua oraindik iritsi. Baina Mariak, gu pentsatu genezakeen, horrelako erantzuna jaso eta gero, isildu egingo dekpa emakumea, ba ez. Betiko begirunea eta errespetua galdu gabe, Mariak oraindik aurrera jarraitzen du fededunaren ausardiaz. Eta zerbitzariei esaten die, egizue berak esango dizuena. Mariak erakusten digu Jesusen gana bidea. Ardorik gabe gaudenean, geure bizitza berriro konpondu beharrean gaudenean, etsipenak jota gaudenean, orduan Mariak erakusten digu norengana joan. Eta nola eskatu jaun honi behar duguna. Berari utziz, Jesus honi, senar berri honi utziz, nahi duenean, nahi duen modura, eta nahi duen ura egin dezan gure alde. Eta egingo duena gauza handia izango da. Ura, garbikuntzetarako erabiltzen zen ura, legea eta askotan legekeria
bizi izateko bide bat zena, urura, ardo berri bihurtzen du Jesusek. Geure maitasunari askatasun bideak irekiz. Hori da gaur egin nahi duguna. Importanteena pasarte honetan hauxe da, azkenean esaten zaiguna. Jesusen ikasleek guzti hori ikusirik sinetsi egin zutela. Jesusek bere baitan duen aintzari, jainko aintzari, antzeman ziotela eta sinestu egin zutela. Hau da guretzako mezua. Izan dezagula grazia hori. Eska dezaiogun jainkoari, eraman gaitzala, erakar gaitzala Jesusen gana, eta berarengan sinetsi dezagula. Berarekin zailtasunak zailtasun, maitasuna, bizipoza nagusitu egiten da. Egin dezagun gure fedearen aitortza. Sinesten alduzue jainko baita ahal guztiduna, zerulurren egilea. Sinesten dut, sinesten dut. Sinesten alduzue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik biztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten dut, sinesten dut. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Sinesten dut, sinesten dut. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Gizon emakume guztien alde bizia ematen duen Jesu Kristo zerbitzari leialarekin bat eginez, dagiogun otoitz aitari beharrean dauden guztien alde. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Eliza osoaren batasunaren alde. Jesu Kristoren gana bil gaitezen denok, harengan bat egiteko. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Jesuse bezala, beren bizia besteren zerbitzuan ematen dutenen alde. Jaunaren saria jasoko dutelakoan, hutsaren truke lan egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Ilunpetan bizi direnen alde. Gaitzaren menpean zapalduta sentitzen direnen alde. Beren bizierazi zentzurik aurkitzen ez diotenen alde. Jaunak argi ditzan. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Aldaketa sakonak bizi dituzten munduko herri guztien alde. Gure euskal gizartearen alde. Elkarren zerbitzuan bizigiro libreagoa sor dezagun.
eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Geure alde, gure senide eta tartekoen alde, gure artean hil diren guztien alde. Jainkoaren bildotxaren errukiaren argitan bakia goza dezagun. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Entzun aita gure eskariak, zure seme, gure anaia, gure argia den Jesu Kristoren bitartez. Bizitzak erromes garamatza, jauna zure bidez, maitatzearen zauriak senda, zuk zure eskua dizkide. Zuk bidali gintuzun joan ginen, errukiaren misiolari. Oinutzik eta babesik gabe, zure reinuaren pregoilari. Maitatzen besoak nekatuta, ezinaren eguzkitan. Aurrera ezin eta atzera ezin, dena lehorregarritan. Senideok egigun otoiz Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Egizu jauna parte har dezagula sarri sakramentu honetan, gure erospena gertaberritzen baita jaunaren opariaren oroigarri hau ospatzen dugun bakoitzean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
jauna zuekin, eta zure espirituarekin. gora bihotza, Jaunakan dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Galdua zebilen gizakiaz errukiturik, Virginagandik jaio zen, gurutzean hilik betiko eriotzatik atera gaitu, eta hilen artetik pizturik betiko biziaren jabe egin. Horregatik, aingeru eta goi aingeruekin, ahalmen, nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, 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 santua. diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beredik dauzka zure dizkinak. Osana, Osana, zeruko jenetan. Edenkatua jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, zeruko jenetan. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako.
eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur Kristok heriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Jose Inazio gure gozainarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu, arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jaungoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta irakatziari jarraituz, beldur gabe kanta dezagu. Gure aita zerueta zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reingua, egin bedi zure laia, zerua bezala lurrean ere, eman guzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegu ezkero. Ez gaitzazu ziten aldian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzenik. Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinesmenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotza, zuk heltzen duzu munduko bekatua. Erruki jauna, jango
Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Erruki jauna, Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko bekatua. emaiguzu bakea. Ona hemen Jaungoikoaren bildotza, munduko bekatuak entzen duena, senar berria, bukatze ez den ardoa damaiguna. Zorionekoak bere mahaira deituok. Jauna, ni ez naiz inor zu nere etxean sartzeko, baina sazu hitz bat eta sendatuko naiz. Jesus maitea zen azken afarian, denok. Jesus maitea zen azken afarian, bera eman airik ardo eta okia, gure zartzelari hiltzeko aurrean, maitasuna zeukan bihotza mendean. Gurtu zagun beti Jesus jainko jauna, sakramentu hontan gurekin dagona. Apostoluei minez esan die, biharrilko naute, aitaren kanako, denbora zait bete, orain elpar, zaituztedan maite. Zagun beti Jesus jainko jauna, sakramentu hontan gurekin dagona. Egin dezagun otoitz. Isuri gugana jauna zeure maitasun espiritua. Bizia ematen duen ogi zerutar bat beraz janaritu gaituzunok, bat izan gaitezen bihotzez maitasunean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ura ardo bihurtzea da bihotz aldaketaren egiazko irudia. Gure almenak indartzeko, bide zuzenak aukeratzeko, eta bide okerrak aldatzeko egiazko indarra, Eukaristiak ematen digu. Horrela, Eukaristia jainkoaren ordua gertatzen da. Salbamen eta graziaz betetako ordua. Eutsi, hemen hartu dugun konfiantza horri. Beste bat arte.
jauna zuekin. eta zure espirituarekin. Bere inkazaitzatela jainko alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen.